Gabon, Eusko Legebiltzarreko hauteskundien emaitza jakin berritan, hemen gaude Ainhoa Oiartzabal Berriako editorie, Gurutze Izagirre iritzia saileko arduradunetan ine goian alduaien berria.infoko redaktorie. Bale, lehengo irakurketatxo bat egiteko hauteskunde emaitzen ingurun. Ainhoa, zu aritu zara azken eserlekuen gora bera jarraitzen, kontatu duzu. Bai, batez ere interesgarria onda Bizkaian, ze oso lehia estu onda EAJ eta EH Bilduren artean, eta azkenean EAJak eraman du 25. Legebiltzarkidea 80 botoko botoren aldea aldestuagatik. Eta, bueno, sailburuak beintzaia 100%a kontatu dutela, zenbatu dutela eta datu hori eman du, baina Otegik bere interbentzioan entzun baduzue, oraindik ere zalantzan zeuk jartzen zuen beraiena zen edo EAJarena. Baina, bueno, behintzat hori lehia estu egon da, 80 botoren aldea, eta Araban, normalean, boto gutxirekin erabakitzen denean eserlekoa, eta han izaten da igual, dantza joko hori nabarmenena, nahikoa azkar erabaki da EAJaren zat izango zela, 1600-piko aldeatea dio PSEri. Eta Gipuzkoan, momentu batean, Peperena izan zitekela zirudien, eta azkenean EH Bilduk eraman du 700 gehioko aldearekin. Ordu, bueno, eskatik Bizkaikoa behintzat da izan da azken unera arte argitu ez dana. Baina, bueno, zenbaketak eta azken uneko mugimenduak mugimendu, EAJaren hegemonia ezin da, zalantzan jarri Gurutze. Berresten da, ba, legealdi, EAJak hegemoniari eusten diola, 1980-tik, bera dago, lehendakaritzan buru, Ajurieneko maizter nagusia da. 2009-an galdu zuen, hori izan da, legealdi bakarra galdu duena, aginte hori, PSek eta PPek bat egin, eta Ibarretxerik kendu ziotenen lehendakaritza, baina testu inguru berezi batean, legez kanporatzeak indarrean zeuden, izan zen legealdi bakarra, Ezker Abertzaleko marka bat Eusko Legebiltzarrera sartu etzena, eta pixka bat testu inguru horretan izan zen, EAJ lehendakaritzan izan etzen legealdi bakarra. Emaitza hauek, gaurkoak, berresten dute aurreko legealdian 27 eserlekurekin, eta oraingo 29-rekin, indartxu sartu dela Urkullu gidatzen duen taldea. EH Bilduk 4 eserleku galdu ditu, 21-tik 17-ra, baina, hala ere, nabarmentzeko da, azkeneko hauteskundeetan, bai kongresoreko hauteskundeetan, bai udal eta foru taerako hauteskundeetan, dixente, boto batzuk galdu ditula, eta bere ikusten da olako goranzko joera baten hasiera izan daitekela, eta, bueno, oposizioko indar nagusi bezala gelditzen da, 17 eserlekurekin. Hirugarren indarra Podemos, alderatzekotan dago abenduko edo ekaineko hauteskundeak begiratzea, eta EAEN boto gehien zituen alderdia zen, eta orain hirugarren indarra izatera pasa da. 11 eserlekurekin, aipatzekoa PSEren gainbehera, 16-9 jetxi da, eta PP 10-9 bat galdu du bakarrik, eta pixka bat hori da mapa orokorra. Ba, beno, eta hau kontuan hartuta gelditzen den panorama da, pixkat, EAJak daukala lasaitasuna, gehiengoa du, baina ez du gehiengo absoluturik, baina Eusko Legebiltzarrak duen sistemarekin ez du beharrezkoa ere, gehiengo sinplez onartzen direlako gauzak. Bera lehendakari aurkeztuko da, eta lehendakari aterako da, baldin eta ez badira besteak gutxienez hiru ados jartzen beste lehendakari gai bat aurkeztu eta babesteko. Alegia, zaila dirudi EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta PSE adibidez, ados jartzea Urkulluri aurre egiteko. Beraz, badirudi EAJak ez duela arazorik izango. Eta gainerakoan ere, ez duenez gehiengo absoluturik izango, negoziatu beharko du batzuekin eta besteekin, baina horretarako lasaitasun handia dauka, indarra askorekin dago. Eta aurreko legegintzaldian bezala, aurreko legegintzaldian egin zuen PSOEekin halako egonkortasun akordio bat, orain berretxi dezake gauza bera, zenbiak batuta justu-justu gehiengo absolutura
iristen dira. Beste alde batetik, adibidez, erabakitzeko eskubidearen aldeko indarrei begiratzen baldin badiegu, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos EAJ-ari batuta, 57 eserleku egiten dituzte, horrek ere badu bere pisua eta indarra. Ikusi beharko dena da, EAJ-ak lau urterako akordio bat egin nahi duen batzuekin eta besteekin gaiaren arabera edo komeni zaionaren arabera akordioak egitea. Eta hauteskunde kanpainan ikusi denarekin eta esan dutenari begiratuta, badirudi hortik joango dela urrungo lau urtetako jarduna. Egingo dituztela akordioak gaiaren arabera, momentuaren arabera eta beharraren arabera. Eta hori xe, iruron artean egindako aurrenengo irakorketa.